nola nahi ere, harrezkero JJ ez zen ordura artekoa izan. Zarri esnatzen zen gauean eta krokodiloa bere lekuan zegoela ziurtatzeko beurra sentitzen zuen. Eta alaze zen. Eta edonor esango zukeen kartoiarrizkoa zela. JJak botatzen zizkion zapatak arrastorik utzi gabe desagertu izan ez balira. Ez da soka mutur bat ere, ez da hiltze erdi bat ere, bizikide birriak dena iristen zuen, eta oso exigentea ez bazen ere, eta besterik eskatzen ez bazuen ere, biztan zegoen ura elikatzeak lanak emango zizkiola JJ-ari. Hasieran, JJ-ak zapatila zaharrak eskaintzen zizkion, mendiko bota parea eta lehengusina baten ezkontzarako erositako zapata pare ura. Artean ia berri-berriak, bota monterak, udako mokazinak eta hondartzarako sandaliak. Konturatu zenean, martxan hartan oinutzik joan beharko zuela, bulegora zapata dendetan aurkitzen zituen oinetakorik merkeenak erostea erabaki zuen. Baina erosketa haiek egitea ere ezen bat ere erreza gertatu. Izan ere, inguruko erostoki eta dendetako zailtzaileek ezagunak zuten, eta galdera bihurriak egiten zizkioten. Konplizitate irritsoak eta JJ azkenean gero eta urrunago joaten zen bere zapata, zapatila, bota eta sandaliak erostera. Zer egin haietan ematen zuen bulegoan, ematen ez zuen denbora. Hobe krokodiloa zapata jatea, ni jatea baino, esaten zuen JJ-ak bere artean, konsolatzeko.